Muchísimas gracias a todos. Por favor, si van tomando asiento. Eskerrik asko, eseri gaitezen eta az gaitezen prozesuarekin, hori da. Eseri dio Zatelan jaunak eta guazen galderetara. Mila esker, esan du euskeraz. Arratsalde on ere bai. Hirugarren lerroan badugu galderaren bat. Prest gaude, aurrera. Egunon, Donald Sutherland jauna. Mila esker. Zure pertsonaietako batzuk lagundu diate bizitza hobeto ulertzen baita nire burua ere. Zuke Jesu Kristoren papera egin zenuen baita klase hartaineko gizon bat. Zein esango zenuke izan dela zure karrera, zure ibilbide osoko filmak eta divertigarriena? Zein izan da ondoen pasatu duzena? Eskerrik asko galdera horregatik. Ezin dut erantzun? Sentitzen dut. Hori litzateke seme alaba gustuko zein dudan, ez da bost ditu eta esango banu horietako bat dela gustukoena bestek akabatu ingo nindukete. Beraz, film horiek dira nire seme alabak eta zuzendariak maite ditut. Giuseppe Leister ezagutuko duzue maitagarria da, baina ezin dut erantzun, ez daukat favoritorik. Oso harreman onak izan ditut guztiekin. Beste galdera bat, mesedez? Erantzun dizut? Bai, itzuli dizute? Bai, itzultzen ari dira, noski, bai. Felinirekin lan egitea izugarri gustatu zitzaidan, edo zein modutan. Egunon. Galdetu nahi nizuke, zergatik aukeratu duzun goizean goiz altxatzen jaikitzen jarraitzea eta filmetara joatea zu leyenda bat zara. Eta pertsonaia ambiguo horiek, misteriotsu horiek, Venezian egin izan dituzunak, adibidez, Fellini aipatu duzunez hori aipatuko dut, horiek Donostian egin zen itzake baita ere, ez da? Inoiz behar badamen egin zen itzake, ze iruditzen zaizu hiria? Bi egun eman ditut Donostian, itsasoa ikaragarri gustatzen zait. Gustatzen zait marea goian dagonean nola sartzen da hirian itsasoa, ez? Ederra da. Atzo Txillida leku ikustera joan nintzen, eta fantastikoa, ederra, bikaina izan zen. Benetan egun bikaina pasatu nuen, ederra. Aurreko egunean autoarekin batera eta bestera ibili ginen, Geri museoa ikustera joan nintzen, eta hori ere fantastikoa izan zen, berez oso ondo pasatu dut, badakit nola esaten den arratsaldeon, den hori, mila esker, Donostia, horixe ikasi dut. Eta hemen film bat egiteaz, norbaitek proposatuko lit, oso pozik hartuko nuke. Ez daukat diru askorik goizez jaikitzeko, eta jenderi jaten ematen behar diot. Nire bizitza lan egitea da, aktorearen ofizioa horixe da lan egitea. Eta hurrengo lanaren bila bilatzea, horixe da aktore baten lana. Eta ikaragarri gustatzen zait, maite dut lan egitea, pasio bat, grina betea daukat. Eta nik egin ditudan pertsonai horiek asko eman didate informazioa, poza, askatasuna. Beraiek bizi izan dituzten bizitza horiek nik ezin izango nituzken inoiz bizi izan. Baina, zer pensatzen nahi zen?
Teresa, hor zaude, Telefonoz ari zara? Jo, benetan, azkarrago hitz egiten duenik ez dut ezagutu. Bera da, bueno, metralleta baten antzeko zerbait da, eta hizketan ari da. Telefonoz ari zinen? Bene, Teresa, esan zazu zerbait espainieraz jende honentzako uler dezaten ze azkarritza egiten duzu? Bai, mikrofonori gabe ari da, ikusten duzu zer esan nahi nuen? Bai, zoaz pixkat urrunago. Bueno, ez dakit erantzun dio da, zure galderari, hau desastre bada. Bai, segizketan. Bai, desastre ederra da. Lehen hilaren zegoen beste galdera bat. Egunero, zorionak sariaren gatik, eta gozamena da zu hemen izatea. Begirune handia baitizut, miresmena handia baitizut urte askoan. Nire galdera honako hau da. Hasieran, zu hasi zinenean, zine egiteko moduetan aldaketa bat egon zen Hollywooden, ez da? Nik jakin nahi nuke nolakoak izan ziren urte haiek, aldaketa urte haiek, eta nola ikusten zuen gaur egungo Hollywood hori, askotan esan ohi da, betiko moduan egiten direla filmeak eta bat ez remakeetan edo superheroien filmetan, eta bar, eta bar. Bai, telefonoa itzaltzen ari naiz. Ez dut inork eteterik nahi. Ni hasi nintzenean antzeslea izango nintzela pentsatzen nuen. Antzerki aktorea izango nintzela, eta halako batean 1960 inguru telebistarako lan bat lortu nuen, ordurako 8 urte ginen nituen antzerkian. Inor ez da isiltzen, ez da? Eta aukera izan nuenean film batean parte hartzeko eta lan egiteko, garai zoragarriak izan ziren. Baina zeluloidea erabiltzen zen garai hartan, eta aldatu egiten zuten 11 minuturo, orain digitalean egiten da lan, eta aldatzen dute, materiala aldatzen dute, euskarria aldatzen dute 58 minutuan behin, eta batzutan hori baino gehiago. Beraz, filmak egiteko modu oso ezberdina da. Niri filmak egitea gustatzen zait, Robert Aldrichekin, Fellini, hoiekin guztiekin, baina orain ere, ondo dago, baina ezberdina da. Eta enaiz erabat egokitu modu berrietara, eta ziurrenik jada enaiz egokituko. Baina James Gray-rentzako film batean parte hartu nuen, zati txiki bat egin nuen, eta plazera handia izan zen. Uste dut filmera eraman zutela, bai, uste dut baietz. Eta Hollywoodi buruz, ez dakiz ze pentsatu Hollywoodi buruz, nik lan egiten dut. Eta Hollywood zoragarria da. Baina industria da, industri hiri bat da. Eta ezin dut hortaz hitz egin, naiz bertan bizi, Kanadan bizi naiz, eta Miami Beachen ere bai, eta hori Estatu Batuetara lotuta dago, baina benetan ez da hala. Eta Frantzian ere bai, zenbaitetan Frantzian egoten naiz. Eta orain Donostira etorriko naiz bizitzera. Horrengo galdera mesedez? Zorionak, hasteko. Bai, altxa zaitez mesede badakigu zaitzan. Bai, ikusten zaitut, lasai, ez altxa. Bai, altxatzen baldin bazea, beldurra sentitzen dut, beraz. Bueno, berriz hasiko gara, beraz. Zorionak hasteko. Euskeraz zorionak, esaten da. Galdera honako hau izango litzateke.
zuk arte dramatikoa egin aurretik musika ikasi zenuen eta ingenierua ere izan ziretzen. Ez, nik nuen musika hitz egin. Ingenieritza ikasi zenuen? Hamazazpi urte nituen, Eskozia berrian nengoen, eta aitak esan zuen, galdetu zidan, zer egin behar duzu? Eta nik no, nik aktore izan nahi dut, erantzunion. Baina antzoki bat ez genuen inoiz ikusi artean. Eta aitak esan zuen, tira, ondo da. Aita maite dut, eta berak di maite ninduen eta maite nuen. Aktore izan nahi nuela esan nuen, baina ez inork kanpotik ala esan zidalako, ez barruti sortzen zitzaidan behar bat zen hori. Baina aitak esan zian, tira hori egin dezakezu, baina unibertsitatera ere joan beharko duzu. Toronton badago antzoki bat, eta han lan egin nahi nuke, irakasletako batek esan azidan, haren berri eman azidan. Eta orduan aitak esan zian, bueno, ikasi zerbait, gero aktore lanean ez baduzu aurrera egiten, horretara itzultzeko. Eta ingeniritza ikasi beharko zenuke, hori esan zian. Bueno, niri matematikan ondo moldatzen izan, ez dakit ekuazioak eta horrelako gauzak, horiekin ondo moldatzen izan, eta hala gertatu zen. Baina enuen aprobatu, porrot egin nuen, itzen ondo moldatzen. Esan zidaten ekuazio diferentzialak errepikatu egin beharko nituela, eta beraz horregatik aktore lanean abiatu nintzen. Inoiz ez duzu pena sentitu ingeniritza usteagatik edo musika usteagatik eta arte dramatikoa ikasteagatik. Inoiz zenun ingeniari izan nahi. Banak eta sistema bat besterik etzen izan aktore izan alizateko. Beste galdera bat. Kaixo egunon, enhorabuena zorionak, sariaren gatik. Niri bereziki bi film gustatzen zaitzuk egin dizun horietan artean, Los violentos de Kelly eta hoietako bat, aitarekin txikitan ikusi nuena, barre egiten genuen, aitak eta biok, eta nik galdetu nahi nizun, filmak eta horri dago kienez horrelako oroitzapen atseginik baote duzun divertigarrinik. Los Juegos del Hambreseko Snope pertsonaia nire adinagatik, hori ikusi dut gehien, hori fenomeno bat izan da. Eta nola gogoratzen zuen Los Juegos del Hambre gozearen saga hori edo jokoak saga hori nola gogoratzen duzun? Hori jakin nahi nuke. Kellyren heroeak 1978an filmatu genuen, artean Jugoslavia zen hartan. Mas egina nuen ordurako, baina oraindik estreinatu gabea zegoen. Brian Hudson zan zuzendaria, zuzendari bikaina benetan. 6 asteko tarte bat izan nuen kontratuan, eta lehen egunean filmatzea etorri nintzen, eta gero 6 aste libre nengoen. Kanadarra naiz, eta muga pasatu behar nuen Leningradera. Horrela zuen izan orduan, hiriark. Eta Hermitage museora joteko asmoa nuen. Esan bezala, lehen eguneko filmaketa amaitu nuen, pokerrean ari nintzen, Danubioan bainatu nintzen, 5 egun lehenago edo, eta gau hartan pokerrean ari nintzen esan bezala. Eta ez nintzen altxa, azken batean nerekin lanean ari zen laguntzaile batek ero hartu ninduen eta ospitalera eman ninduen, ezin nintzen zutitu, ezin nuen aurrera jarri. Han probak egin zizkidaten, testak egin zizkidaten, eta meningiti izan neukan.
eta ez zeukaten beharrezko medizina meningitis mota hori tratatzeko. Enun hil nahi, baina koman sartu nintzen, eta pixka bat gorputzetik kanpoko esperientzia bat izan nuen. Ez da, hemen goian kokatuta nengoen eta barrura begira nengoen. Eta gorputza tunel batetik abiatzen da. Eta ni oiari heltzen saiatu nintzen eta saiatu nintzen bizirik irauten. Esan bezala koman nengoen, ospitalean, eta ni entzuteko gai nintzen. Beraz, inoiz koman dagoen norbaitekin baldin bazaudete, hitz egiozue ze entzuteko gai izango da pertsonari. Eta ekoizlea entzuten nun, eta bi laguntzaile telegrama bat idazten nire emazteari. Esan ez etortzeko ze gorputza bueltan bidaliko zutela etxera. Baina, enintzen hil. Charing Cross Hospitalera bidali ninduten, Londresera. Pentsa dezazuen, edo irudika dezazuen gauzak nolakoak ziren orduan. Ambulantziak hartu nindun, ospitaletik aireportura eramateko, eta atzeko eserlekoan jarri ninduten. Baina, zer gertatu zen, ambulantzia gasolinari gabe geratu zen lagune hartan. Esan bezala 6 aste pasatu nituen ospitalean, eta hobera egiten hasi nintzen, eta lanera bueltan itzuli nintzen. Hasierako estena hori ez zuten erabili, ez zuten sekula erabili, lehen filmaketa egun hartan erabilitakoa. Baina, itzuli nintzenean, lanera itzuli nintzenean, Brian Hudson etorri zitzaidan, eta esan zidan, tira, eroso jar zaitez, zoaz lotara, gelara joan nintzen, bakarrik nengoen, loak hartu ninduen, eta benetan lo sakona egin nuen. Eta sentitu nuen hiltzen ariko banitz bezala. Eta horren ondoren esnatu nintzen eta enaiz bueltatu. Horregatikan daukate neke itxura hau gaur. Bueno, pertsonaia egin nuen eta estena bakoitzaren ondoren esan zidan, bai, oso ona zen, oso ona izan daten izatik, baina ziur zaude, bueno, ni negarrez hasiko nintzen, ze pasatu zen, nire garuna haundituta bezala zegoela, hori izan zen filmaren esperientzia. Eta filmaketaren erdian jakin izan nuen, telegrama berden bitartez, MASH aurkeztua zela San Franciscon, eta gozen jokuei dagokienez, Corey Snorekin oso gertuko sentitu nintzen, eta Jenniferrekin, benetan oso ondo moldatu nintzen, geniala da aktore gisa. Sekula enun pentsatuko film horretan egongo nintzanik. Eta agenteak gidoia bialtzen zizkidan, askotan enitulako gauza asko lortzen, baina bai, jasotzen dituenean gidoioek irakurtzea gustatzen zitzaidan, eta hori ere bidali zidaten, eta galtu ziten ze iruditzen zaizu. Eta pentsatu nuen, hau aukera bat izan daiteke. Gaztei energia bat emango ziena estatu batuetan, eta pixka bat aldaketa bat ekarriko ziena. Etzen ala gertatu, baina saiatu ziren hori lortzen. Eta ni pentsatu nuen animaziozko film bat izango zela, enun pentsatzen jatorrizko gidoi hori erabiliko zutenik, baina alaxe egin zuten, gehien bat Jenniferrengatik. Eta Garik ni deitu ninun, aktore moduan, idatzi nielako, esan ez zer iruditzen zitzaidan gidoi ura, oso modu zehatzean esan ere.
Norbaitek esango dio kanpoan dagoen horri, mesedez pixka bat urruntzeko, ze jende izketan ari da hor kanpoan. Eta amorrazi egiten hau. Amorrazi, bai, amorrazi egiten hau. Etengabe izketan ari dira. Bai, beste galdera bat. Kaixo, egunon. Bai, hemenago. Bai, hortxe zaude, bai, usten zaitut. Zorionak, sariagatik. Galderen norabidea galdetu nahi nuke. Kanada Mediterraneotik oso urrun dago, baina errefuxiatuei atea ireki die palestinarrei eta siriarrei. Europa berriz beste aldera begira dago. Bai, eskatu dugu mesedez galderak ibilbide profesionali buruzkoak izan daitezela. Errefuxiatuak biktimak dira, Europako agintarien biktimak dira. Ez barkatu esan dugu galderek zerikusia izan behar dutela Donald Sutherland jaunaren ibilbide profesionalarekin. Bueno, ez dut ulertu galdera. Kanadak errefuxiatuak hartzen ditu. Ni kanadiarra naiz. Nire arbasoak errefuxiatuak izan ziren. Guk onartzen ditugu. Ikuste dute oso zehazak direla kanadiarrak. Erabakitzerakoan zenolako historia auki behar duzun errefuxiatua baldin bazara. Baldintza egokiak bete behar dituzu, baina oso pozik daude etorri zaizkigun errefuxiatuekin, ez dakit besterik. Benetan, enuen galdera ulertu. Ez dut ondo ulertzen zer esan nahi zen. Behar bada itzulpena zen, ez dakit. Ez dut uste zurekin zer ikusia duenik. Ez dakit. Baina Kanadara etorri nahi baldin baduzu, oso pozik hartuko zaitugu. Barkatu, galdera honako hau da. Zure iritzia Europako agintarien jarrerari buruzkoa, hori da galdera. Ez, guazen Brexiti buruz hitz egitera. Ez, begira, nik ez daukat horrelako iritzirik, horri buruzko iritzirik. Ez, Brexiti buruz ez daukat iritzirik. Bai, gazte batek ere galdera bat egin zenuen. Eta klima aldaketari buruz, bai, hitz egin dezakegu baita ere. Txinatarrak jendea erabiltzen ari da loreak polinizatzeko individualki egin behar dute, ez dagolako erlerik. Kotxean autoan zoaztenean ez dira xomorroak eterotzen. 2.500 milion hegazti galdu dira, nik errefuxiatuen egoera ondo ezagutzen dut, nola? Egoera desesperatuak bizi dute. Estatu Batuetan adibidez, tamalgarria da, gertatzen ari dena. Baina zer da, hori da, esan dezakedan gauza bakarra. Baina klima aldaketari buruz bakarrik hitz egingo dut iritzi bat emateakoan. Zenik seme alaba ditut, bilo bat dauzkat, eta nik utzi diedan mundua, ez da gai izango edo ez da egokia izango beraiek bertan bizitzeko. Bai, oso serioa naiz. Serioari naiz. Jarrera oso desegokia da Nazio Batuetan. Oso desegokia da.
bullshiten itzulpen ulertzen ez baldin baduzu, beste bat emango dizuet, bullshit, benetan tamalgarria. Ez daukagu denbora asko, eta, bueno, goratu nahi dizuet, gaur ikusi dugun filma, Laranjarrearen Heresia, eta hemen daukagu zuzendaria, Josep Capotondi bilduko zaigu prentsaurreko honetara. Txalo bero bat. Kaixo, Josepi. Benetan ondatu dut. Izorratu dut, bueno, Jesus, haze hasiera orduan. Enaiz gai izan galderei ondo erantzuteko. Bueno, orain galderak inditzakezue filmari buruz. Filmari buruz, bai, kontrolatzen saiatzen ari da, ezinezkoa da. Ja, bigarren hiladan, bigarren lerroan. Nikura mesedez. Zorionak, filmarengatik, ondorio nagusia. Arteaz ari garenean, edo zer gauza dala posible, alegia, edo zer gauza edo zer gauza txarra baldin bada ere ona dela pentsarazi dezakegula. Alderantzizkoak ere funtzionatuko luke, oso ona den zerbait txarra dela esateraino, pentsatzeraino? Bai, nik uste dut hori egunero gertatzen dela. Alegia, gezurrak saltzen dizkigute. Eta pentsarazten digute hori dela egia, hori etengabe ikusten dugu, politikan, finantza munduan, beraz, bai, esango nuke baietz sortu dezakezula, bueno, egia ez den zerbait, ezta? Eta hori izan liteke film honen mezutxoa. Ez zer esango, zuk, nik hitz egin dut. Dagoeneko. Film honek ez du arteaz hitz egiten, hori aitzakia besterik ez da. Arteari buruz hitz egiten duzunean hor badago mistika bat eta zoragarria da arteari buruz hitz egitea, baina hori eraman zenezake beste edozein arlotara. Arte kritikoa izan liteke baita ere, politikan edo finantza munduan lanean dagoen norbait, eta, bueno, elitzateke gehiagi aldatuko, baina kontzeptu da boterea edo dirua baldin badaukazu edo bi gauzak egia berriak sor ditzakezu, eraiki ditzakezu. Horixe da mezua. Sutherland jaunari galdetu nahi nioke, filmaketa honetan, horrelako pasadizo berezirik gertatu ote den lehen kontatu dizkigun hoien antzekon bat. Pasadizoren bat. Eta zuk hain ondo kontatzen dituzun pasadizoiek nunbait jaso dituzu libururen batean, zure memoriak idatzi dituzu, idatzi edo irakur dezakegu, zuk zinean bizi izan duzun hori guztia? Aztu egiten zait. Ez. Erantzuna ez ezkoa da. Josep badaki bizipen horien berri. Elkar ezagutu genuenean, hoteleko zure gelan, saiatu nintzen filosofia hitz egiten eta saiatu nintzen galdetzen, benetan uste duzu artistaren zeregina dela hau edo beste edo ikuslei eskaintzea eta zu begiratu zinean eta oso luze egin zitzaidan, segundo batzuk izan ziren, baina ni 85 urte dituzunean nahi dezunea egin dezakezu. Bai, hori izango litzateke pasadizo politena. Zorionak, filmarengatik. Filmaren amaieran
jendeak esan du zergatik itzultzen da Hollis andereñoa apartamentura. Bueno, nik badaukat, ez nik uste bere burua engainatzen saiatzen ari dela. Hori alda azalpena, ez dakit. Eta behar bada artelana benetakoa dela edo horrelako zerbait, ez dakit. Bai, bueno, hori izan diteke azalpen bat. Askotan saiatzen gara, pentsatzen edo sinisten jendeak tajuzko modu baten jokatzen duela, baina hori ez da egia, pasioa, grinak, sentimentuak eramatza. Eta une horretan, nik uste hori gertatzen dela, bera xok egoeran dago, oxigeno falta duka, ez da behar bezala pentsatzen ari, hori hasteko. Eta enago ziur honetaz, baina zergatik itzultzen dira emakumeak gaizki tratatzen dituzten bikoten gana, eta azkenean hil egiten dituzte. Zergatik saiatu nahi dutelako horiek aldatzen, ez dakit, izan daiteke horregatik, o behar bada ez daukate beste lekurik joateko. Behar bada ezin zitiken beste inora joan, eta orduan horregatik igo zen berriro berarekin. Estokolmo sindromea izeneko hori ere badago, ez da? Suediako sindromea deitu dio berak. Bitxia da egoera hori, pensatzeko moduari eragiten dio, ezin dezu sinetsi, non zauden, ze gertatu zaizu, nahiz eta badakizun gertatu zaizula. Eta orduan horrek eramaten zaitu, leku arraroenetara. Zaindariaren sindromea ere badago, zaintzen duzun hori aldatzera eramaten zaituna. Bernice emakume argia da, azkarra da, baina okerreko aukera egin dezake, baita berak ere. Film beltza da, film noir horietako bat da, eta hor ez dira arrazuzko gauzak egiten, noski. Pertsonai horiek ez dituzte arrazoizko gauzak egiten, niri dagokidanez horre funtzionatzen du, eta Elisabetentzat ere funtzionatzen du, hori ere zoragarria. Eta ni baina altuagoa da, benetan. Harrituta gelditu nintzen. Zuzendariarentzat galdera bat, beste bat Sutherland jaunarentzat. Film honen kontzeptuari diokinez zer interesatu zitzaizuen benetan pantalla hundira eraman nahi izateko. Nik nuen pantailara eraman, zuk eraman zenuen. Zure errua da. Egia litzateke gai nagusia. Eta zenbateraino erraza den egia berri bat eraikitzea. Behar bada horixe litzateke motivazio nagusia. Gidoia zoragarria da, elkarrizketak oso ondo alilkatuta daude. Baina ez zazue serio hartu film hau, film beltza da, eta saiatu gara ironia pixka bat txertatzen, eta, jostagarria egiten saiatu gara, thriller bat da, eta genero film bat da, ondo pasa, disfrutatu, eta gero, mezutxo bat atera nahi baduzue, badira, bat baino gehiago. Hori litzateke mezua, oso erraza dala egia berri bat eraikitzea. Azken galdera bat hartuko dugu, ez daukagu denbora gehiago. Hemen nago. Miamikoa naiz, eta oso ondo ulertzen duen aipatu duzun arragoa. Enitzan arragoa... Florida hegoaldea ari nintzen, bestelako estatu bat da, aparteko bat da.
Bueno, eta gero, behar bada aparte geratu beharko luke estatu batuetatik, eta gero erabakiko luke estatu batuekin harreman izatea, ala ez, harrigarria da, ederra da. Bueno, jakin nahi nuke zenolako harremana izan duzuen zuen biok, eta Sutherland jauna, jakin nahi nuke, erabakitzen dezunean film bat egitea, zuk aukeratzen duzu pertsonaia, ala pertsonaiak aukeratzen zaituzu. Nola gertatzen da prozesu? Ez dakit. Aldiro aldatuz, dijoa, ezberdina izaten da, maitasunarekin zerikusia izaten du. Maitemindu egiten zara, gidoi bat irakurtzen duzu, eta kasu honetan agenteari idatzi nion, eta bueno, berak gidoia bidali zidan, ustezulako interesatuko zitzaidala irakurtzea, eta irakurri nuenean maitemindu egin nintzen. Pentsatu nuen behar bada zarregia nintzela, pertsonaia hori egiteko, gazteagoa zerelako hasiera batean. Baina, esan bezala, maitemindu egin nintzen. Haren hitzekin, haren pentsamenduekin, emakumeenganako harremanarekin maitemindu nintzen. Bueno, oso divertigarria iruditu zitzaidan, eta oso indartsua iruditu zitzaidan. Ni baino indar gehiago zaukan, berak indartsuagoa zen norbanakoa. Baina nolabait behartu egin ninduen ni, ezta? Horregatik asko poztu nintzen Josepek eskaini zidanean. Bueno, ohore handia, plazera handia izan den zuek hemen izatea. Mila esker!